Herriko festak eta uda amaiera. Urtero gauza bera deguguk gainera. Musika eta zarata gauetan topera. Iraia iristea batzutan hobeda. Festarako gogoa edota pereza. Festan moldatzeare beti ez da erreza. Umeak ta etxea lan asko ez pentsa. Orain gustora hartzen da mendiko babesa. Etxerako ordua adosteko lana. Egin behar izaten da semeekin plana. Beti goizegi baita aiei guk esana. Guke hoi eiten gendun ta aserre ama. Atera ote diok zukua udari. Bai bai egin dizkiat nik gauza ugari. Belarretan ondartzan ta bertso kantari. Horrekin konformeni hola nahi ditsegi. Ta ik izate aldek kanporako grina. Ni hemen goa nauta oidenek jakina. Hemen daukagulako zerurik haundina. Hauainak horik nunai topatu ezina. Irailerak oraindik bada aste bete. Ta aldan ondoena nahiko nuke bete. Ez banauten jartzen ni lan haundien menpe. Aste beten primeran ibili niteke. Eta azkena, eguraldi bikaina belarretarako. Hori baserritarrei galdetu beharko. Aurten ebaki dute belarra bai pranko. Baino ondu ez dakit ondu diren asko. Segidan zatozte Peña, Sustrai, Nerea eta Jesus Mari. Ez dakit Aralarren, askotan izan da zaudeten, Aralar mendilerron eta Arritzaga baiaran. Hemendik ordu bete pasatxoa Arritzagako baiara dau. Dala milaka urte glaziarra izan dakoa, duela ehunka urte kobre ateatzeko mehatze zulok daude bertan, larre ederrak mendilerro bikainek. Eta Amezketako herrik badu hor txabola bat, buruntzuntzin izenekoa. Eta Laurok berta juntzeate, hiruzpalau egun pasatzea, Aralarrea. Baina bakoitzak plan diferentea, eaman dezue. Peña, ik mendibuelta eternalak nahi dituk, goizen goiz abitu eta iluntze arte antxe Aralarren egunero bueltaka ibili nahi dek. Sustraik kontemplaziorako leku egokia dela, uste du barrua sartzeko paseotxon batzuk eman nahi, bai, baino barrura begira egon nahi dek egun horietan. Nereak amets badauke, mendin izarrei begira parranda ehar batzuk botatzea. Eta Irazuk, kobertura dagon leku ibili nahi du batez ere, gertatzen ari dan guztie momentun aldi beren sare sozialetan jarri ahal izateko. Beraz, Peñak mendibuelta eternalak egin nahi ditu, Sustrai kontemplaziora, Nerea parrandara edo behintzat ba naturaz gozatuz gauetan luzatzeko asmon, eta Irazuk konektatuta egon nahi du.
Niko bertura dagon tokian, Aralarko pasioan. Nere Twitterren zabaldu nahi dut sustrai kontemplazioan. Nik litro pila ekarri ditut ta ez pasatozte nirekin. Parranda berdin berdin egin leike behorreta zaldiekin. Nere txakrei begira ipintzen naiz erdion ta erdiin. Eta antxe ikusten dut peina bere mendi bastoiekin. Eternidade bezain luzea, nik eman hainuke buelta. Eternidadera joateko ni, asko ez zait falta eta. Baina nere agaztea da eta oraindik ez doa hiltzera. Zuparrandako joan nahi alde zun mongi batzuek biltzera. Ba mongi batzuk jango nituzke behin onaino etorrita. Izarruxo bat ikusiote dut aezpeina da korrika. Ni geldinago barrurantzaso, danak egin dezala jira. Mundua berriz etorri arte lehenago zegon tokira. Oso xelebrenik ikusten dut gure irazu lastana. Beti mugikorrera begira bate mugitzen ez dana. Aipeinak ere badu beretzat eizerako enpeinua. Izarruso bat ikusi eta eiztariaren kinua. Ze izarretan hasieratik dena idatzia dago. Ta sustraik triste xamarra dauka Merkurio retrogrado. Babai tristenago kontemplazio behar haundi-haundiarekin. Zuk ez dituzu inoiz probatu ta usoak almejekin. Oaindik ere hau usokin dabil, zeni ez dio ajola. Oain ohartzen aiz bene benetan, buruti jota dagola. Koberturarik nahi ez peinak ta asarre aldamenean. Telefonoa baietz eskatu mareatzen zeranean. Irazu beti piztuta dauka pantalla zuri-zuria. Parrandarako ez beti jarri tapia taleturia. Aizu Irazu koberturaren bila zabiltzaize aurka. Zure mobilak kontemplatzeko aplikaziorik baldauka. Kontemplaria beti begira da hemen. Jateko astirik ez du hartzen, begira nola dagoen. Aralarmendi eskina juan eta hause daba marka. Lau satelite aldamenian eta kobertura falta. Kuadrillakoek esan zidaten gaurko planaren demandan. Borda hortara etzaite joan iruzarrekin parranda. Niko mendauzkate zurtinkoak, giarta zaltrinkoak.
eta honek atxondu eta gero barrita energetikoa. Zuentzat beti betiko itxi, nik aralarko atea. Zuek askoz obezen uten bai, aitziun bordara joatea. Zatozte Bixente eta Nerea. Bueno, bikotea zeate eta ezberdintasun dexente dau zuen bion arten. Nerea, hiri etzain gauze bea bi aldiz errepikatzea gustatzen. Bizitzan aberastasun handie daula uste den eta denetik probatu nahi izaten den. Janarie, pelikulak, bidaialekuk. Bixente berriz beste politika bat dauke. Ezagutzen duna txarra ezpaldin bada, hobe ez aldatzea zer gerta ere. Udara pasatzen aida, oporretan izan zeate, zen mozu moldatu zeatea? Bartzelonatik bueltan, gatoz honezkero denetik izan dugu, euri eta bero, Bixentek hortxe jandu, zazpi aldiz edo, bainila zaporezko, bainilazko izozkia, eta egunero bainilazko izozkia, eta egunero. Bainilazkoa hartu, jan suabe suabe zuk esaten zenuen, hainbeste zapore, denetatik probatu, ez aldegu hobe, badituzu utziak, zuk bukatu gabe, badituzu utziak, zuk bukatu gabe. Txokolatetik noa, laster marru bira, ta museotan ere, horren beste bira, pasilloan egin dut, nik fin-fin segida, ta zu gustatu zaizun, kuadroai begira, ta zu gustatu zaizun, kuadroai begira. Ezagutzen dezu nahi, segidan mespretxu zertan errepikatu, keinu eta kexu, gauza denei horixe, eiten badiezu aurkinekin horixe, egin behar dezu aurkinekin horixe, egin behar dezu. Sarritan pasatu zait, bai burutik jada, baina beti berdina, bezain ona zara, errepikatu arren, lehen ahoka da, odolkia bera ere, gauza ederra da, odolkia bera ere, gauza ederra da. Jende asko nazkatzen da,
Maiz odolkiekin zapore probaketan, ekin eta ekin, ez alde zu bizi nahi, zuk oraingo berdin aingaizki alzabiltza, Babixenterekin aingaizki altzabiltza, Babixenterekin. Enabil horren gaizki eta zutaz fido nintzen ez behin nahi nuke, fidatu aldiro. Baina lere oporren plana gorantz igo, ni Bartzelonara enaiz bueltauko berriro, ni Bartzelonara enaiz bueltauko berriro. Oporretako berriz, zuk jarri agenda, eta beste norabait zurekin irten da. Nerea nahi nizuke, nik beti gomenda, esperimentu asko gaizki irtetzen da. Esperimentu asko gaizki irtetzen da. Olakoetan zara, seguru askoa beti jarraitu nahian, lengo arrastoa ustagun ez da bai da, ez izan gaiztoa eta eman musu bat, ez bainilazkoa eta eman musu bat, ez bainilazkoa. Naizun zaporezko bat, eingo dut gustora, Bartzelonan luzea, egintzait denbora, ta urrengo batean, jungabe inora, hor daude buruntzuzin, ta mielen borda, hor daude buruntzuzin, ta mielen borda. Maialen, sustrai. Plan kontukin segiko dugu. Launek zeate, eta elkarrekin plan asko iten ditezue. Sustrai, hiri beti momentue gozatzea gustatze zaik. Egiten aia izen horretan arreta jartzea. Gaur egunen esaten dana hemen eta orain bizitza eta erabat hortan saiatzea iz. Maialen berriz, beti dek iraganeko garaietara juten dana. Mendia jute baldin bazeate, beti dik kontu bea. Goatzeala ez garai baten hemen kuarrila osoa etortze ginenekoa, ai bai garaiek, eba faltzea jundakon, goatzeala ez dala 8 urte, hemen ze sobremesa hain genuen, ordun bai ondo bizi, o kontzernun batea jundakon, oroitzeala ez lehenengo lerron denak emanda ibiltze ginen garai aitaz. Orain eta hemenak zer dauka txarretik, ez dut deus konprenitzen neure baldarretik. Galdetu nahi nizuke ez baitut arretik, dena hobea altzan zu jaio aurretik.
Ni jaio aurrekoa egin zaitatzen du, ezin gogoratua zeatarramendu. Hemen eta oraina nahi dezu mantendu, baina denborak dena asko hobetzen du. Gogoratzeak jartzen bazaitu irrikan, arreta jartzen duzu lehenoko irritan, ordea horrek trampa bat badu sarritan, gogoratzen baituzu ona bakarrikan. Ta txarra aztea oberena bera, zauria beti zaten dalako kaltera. Zu gaur eraman nazuan eta onera, ta ora inontaz gero oroituko gera. Iraganak ematen aldizu beroa, orainak bilakatzen altzaitu eroa. Zure bilakaera esan gabe doa, iraganera buelta da zure geroa. Itz jokuekin jartzen didazu zepoa, baina ona ejemplu bat modu honekoa. Gaurko berso saioa doa balekoa, baino latza izan zan lengo urtekoa. Alfer, alferrik zabiltz buelta eta buelta, dirudizu elizan dagoen beleta. Saioa igual, iguala baitoa zer gerta, peinak beti iguala kantatzen dueta. Historiatik dago peña apartean, atemporala baita non nahiko partean. Hemen kantatzen dugu guk geure artean, gaurko saioa latza datorren urtean. Horrela sezabiltza ilusio handiz, koldarkeria estali nahiean ausardiz. Segizazu bizitzen alako nostalgiz, ertzainak itzuli zairugarren aldi. Rokzale, bertsozale, danak dabiltz bero, sarria ipatzen dute Joxiagirre edo. Lasarte eta basarrien eze genero, gure onak izango gera baino hildagero. Jesus Mari. Jesus Mari, urtek daramatzak espetxen. Aspaldi egin nuen hirugarren graduaren eskaera eta duela hilabete onartu zitean. Arrezkero lo egitera baino ez hitzean espetxera juten, egune kanpon igaro osten. Lehengo asten ordea, estatuko fiskaltzak elegitea aurkeztu zioan erabaki horri. Hirugarren gradua kendu egin diate, espetxeko zaintzako epaitegiak erabakia hartu bitartean eta beraz espetxera itzuli behar izan duk.
Nere itzalaldia juan zan luzea, nere adiskide askoren bezelako xea, hirugarren gradua suertatu hartzea, oain berriz etorri zait kartzela sartzea, noraino iristen dan mendeku gozea, noraino iristen dan mendeku gozea. Batzuk ez dira sartzen, beti dabiltz kanpo, besteak lege barrun alaxe beharko, baina nere kasua ez da hoien kalko, euskaldunaren gauza alaxe dalako, hirugarren graduta bigarren mailako, hirugarren graduta bigarren mailako. Ia hamabost urte barruan emanak, irtetzeko esperantzan barruko afanak, itzulera uneak ezin eramanak, ta soe agintean neretzako planak, barrura sartuko nau ona omen danak, barrura sartuko nau ona omen danak. Zulora joan behar ez tarte gutxiko, hirugarren gradua didate hautsiko, hau pasazitekenik enun sinetsiko, zertara nara maten mendeku graziko, ala nahi dute baino nik ez dete txiko, ala nahi dute baino nik ez dete txiko. Eskerrik asko, altxa segidan denok. Bueno, aurten die 200 urte, Fernando Hiltzala, oker ezpaldimana guztaien behatzin, betezien 200 urte exakto. Eta ez dakit egia izango otedan edo ez, baino Fernandon marrazkitan bazan kapitulo bat, nunbait amezketako elizetiken San Bartolome Lapurtu omentzuen, eta Fernando jarri zuen haren lekun. Bagaur fikzio pixkat ingo deu, ta Erne Peña. Festan atarin berriz ere Lapurtu dute, San Bartolome. Eta gaurko egunez, meza berezie izaten danez, ba, bertan behar ba, santuk. Peña, hiri galdetu diate ea zein bertsolari izan hoteliteken Bartolomerena egiteko aproposa. Eta bost hauen izenak etorri zaizkik setun burua. Orduan, esantzak bakoitza zehatik izan liteken, San Bartolomena egiteko, eta ondoren zuek esan ea prest zaudeten egiteko edo ez.
San Bartolome gabe amezketan ola, horra gure Maialen potxola, potxola. Uste dut altareako hau ondo dagola, hau beti izan baita bastante Bartola. Hau beti izan baita bastante Bartola. De repente Lizara olako zubia, aldarean jarrita neska urduria. Bartolo baino gehiago Maritxu irudia, favorez nei ekarri ardo txotxuria. Favorez nei ekarri ardo txotxuria. Irazurekin berriz egia hori da, ezin leikela ekarri santuan tokira. Hemen amezketarrak ohartu egingo dira, beti egoten baita WhatsAppai begira. Beti egoten baita WhatsAppai begira. WhatsAppari begira ez nere kaltetan, altarera iota jarnazazu bertan. Antxe aritxuko naiz ordu bete bueltan, mezetako argazkik sare sozialetan. Mezetako argazkik sare sozialetan. Hau da hau komeria ala jaun goikua, nola bete ez dakit santuan lekua. Nola jarriko dut ba nik markinakua, ama Virgina zera doloretakua. Ama Virgina zera doloretakua. Ez zara fidatuko markinarrarekin, santu bikaina nauzu behar duzu jakin. Baina eramatekotan dolorearekin, deitu beharko nauzu hileroa hilekoarekin. Deitu beharko nauzu hilekoarekin. Santuri gabe gaude ze gauza tristea, ta orain urruñatik dator albistea. Obedegu kolina albora ustea, nik figura bat nahi dut eta ez postea. Nik figura bat nahi dut eta ez postea. Baina ni etorri naiz Elizan barrena, hori da ausardiak berez dakarrena. Kontemplatiboa naiz, hortan naiz onena, ta hori da santuek egiten dutena. Ta hori da santuek egiten dutena. Honekin ere bada hainbat irabira, San Martin auzokoak hijitoak dira.
ostuta eraman zuen iparre txikira, ekarrita itzuli lehen zegon tokira. Ekarrita itzuli lehen zegon tokira. Pipia jota zegon lengo azarra, ta santua geneukan aldatu beharra. Bartolo izateko nien aiz aintxarra, txintxona izango naiz ta herriko bakarra. Txintxona izango naiz ta herriko bakarra. Badakite naizela ni herriko seme, baina esplikatu dut dana xume xume. Ona hemen figura, oain dana konforme, gora mezketa eta gora Bartolome. Gora mezketa eta gora Bartolome.